Bai, kontutan eduki behar dugu, ziurgabetasun testuinguru batean bizi gerala, mundu mailan ematen ari diren tentsio geopolitikoak, tentsio komertzialak, horniduren garestitzea, dena da ziurgabetasuna. Baina hala ere, euskal sektore digitala hazkundean dago. 2025ko datuak goranzkoak izan dira, 2026ko aurreikuspenak ere horrelakoak dira, baina 2025 ere oso positiboa izan da. Fakturazioan 5% igoera eman da, esportazioetan ere 4%, horrek esan nahi du ekosistema digitalean mugitzen diren enpresak nazioartean duten presentzia ere handitzen ari direla, enpleguan ere 4% hazkundea eta IG-ko inbertsioetan ere 10% igoera eman da 2025ean. Gaiak jarraitzen du lanean, ekimen estrategikoetan, aterki global baten barruan, teknologia burujabetza edo burujabetza teknologiko eraldatzailearen baitan, eta hor teknologia kuantikoa, mikroelektronika, zibersegurtasuna, adimen artifiziala, talentua horiek izango dira eta dira aurten gaiaren erronkak. Adimen artifizialean proiektu aurreratuak aurrera eramaten, eta Languneko lehendakari naizen aldetik tokatzen zait esatea horrek ere laguntzen duela hizkuntza kudeaketa entitateetan txertatzen eta bideragarri egiten. Eta gero talentuaren alorrean kontuan eduki behar da, ez dela kontua teknologia edo pertsonak elkarren kontra jartzea, baizik eta teknologia pertsonen ikaskuntzarako eta garapeneran mesedetan jartzea, hori bultzatzen du gaiak. Azken finean, lurralde batean datuak eta teknologia ongizate kolektibora jartzeko lurralde batek daukan gaitasunak definituko du lurralde horren garapen maila, eta gaiak horretan lagundu nahi du administrazioekin elkarlanean eta politika nagusiekin lerrokatuta.